Ongi etorriak Zubiarte saiore euskara izanen da saio honetako ardatza, arlo ezberdinetako pertsoneiekin egoteko aukera izanen dugu, elkarrizketa ezberdinak eginen ditugu euskaldunen mundua hobe ezagutzeko. Eta gaurkoan Izarrak hobe ezagutzeko aukera izanen dugu beste euskaldun baten eskutik, Miren Karmele Gomez ezagutzeko aukera izanen dugu, Planetarioko langilea. Noiz sortu zen euskaltegia eta nola? Bueno, euskaltegi hau zehazki noiz sortu zen eta esango genuke Iruñerrian edo Iruñean euskaltegi hau lehen beste toki batean zegoen, izen bereko euskaltegia zen. Esango genuke 41 urte izan dira euskaltegi hau sortu zenetik. Aekara eraman da, iaz, Santutxuko Aekak 50 urte bete zituen. Orduan norkoka genezake pixka bat euskaltegia edo Aekaren sorrera. Esan bezala, gure kasuan 41 urte izanen dira. Nola sortu zen? Atzera egin beharko genuke urtetan, hau da, Aek, berez, Gau eskola mugimendutik sortu zen, garai batean gau eskola mugimendua izan zen, hasiera batean Euskaltzaindiaren babespean zirenak, eta gau eskola mugimendu hortatik, alfabetatze euskaldutze koordinakundea, alegia AEK, sortu zen. Orduan hori izan zen AEKaren sorreraren bilakaera. Zenbat ikasle daude zuen euskaltegietan eta euskaltegian aurtengo ikasturtean? Gure euskaltegi honetan, esan beharra dago, euskaltegi honetan klaseak eskolak ematen ditugula, baina ez bakarrik euskaltegi honetan, Iruñerriko Aekan, hainbat tokitan ematen ditugu eskolak, batzuk aipatzearren, Txantrean, Mutiloan, Artikaberrin, Arrotxapean, Donibanen, Berriozarren, eta akaso luze lezake zerrendak, baina hau guztia bilduta momentu honetan 350 ikasleren bueltan gabiltza, Iruñerriari dagokionez, eta Nafarroara eraman da 1000 ikasletik gora baditugu. Matrikulazioa oraindik ere irekita dago, epe ofiziala, nolabait esateko pasa bada ere, oraindik ere mugimendua dago, eta edonor, etor daiteken, etor nahi duen edonor, ongi etorri izango da, eta ateak irekiak aurkituko ditu. Ze bilakaera ematen ari du euskaltegiak azken urteetan matrikulazioari dagokionean? Urte batzuk atzera egin da, jeitsiera, joera batean sartu ginen, jeitsiera datuetan, ikasle kopuruetan jeitsieratxo bat eman zen, eta azken urtetan esango nuke mantentzea eutsi egin diogula ikasle kopuruari, eta aurten, oraindik esan bezala, lehen esan dudan bezala, datuak guztiz itxiak ez badaude ere, hau da, matrikulazioan mugimendua dago, esan genezake mantentze horri eutsi eta kaso gorantzako joera txiki bat ere izan daitekela. Ze helburu dituzue orokorrean? Gure helburuak, esan gabe doa, ez? Aekaren zeregin nagusia da euskara irakastea, baina ez hori soilik, esan edut. Gure lan importantena hori da, baina saiatu egiten gara euskara irakasteaz gain, euskara ikasleek euskara senti dezatela, erabil dezatela, eta esan nahi dut. Hoixe da gure lana, esan bezala, baina ez gara akademia bat, edo hori saiatzen gara hori ez izaten. Zai dut, hona datorren ikasleak aurkituko du giro polit bat. Euskara maitatzen ikasiko du. Eta
euskara erabiltzeko aukerak emango dizkiogu. Hau da, gure ikaslei ulertarazten saiatzen gara, euskara ez dela euskaltegiko hizkuntza soila, ez, euskara komunikatzeko hizkuntza badela, hizkuntza guztia bezala, eta orduan hasieratik hori da gure erronka. Eta hasieratik ere saiatzen gara gure ikasleek euskara erabilezaten, eta orduan helburua esan bezala euskara irakastea, baina ez hori bakarrik, gu plus bat dugu edo saiatzen gara izaten, eta esan bezala erabilerari eta komunikazioari bere biziko garrantzia ematen diogu. Eta aurtengo ikasturteari begira, zein dira helburu zehatza? Bueno, uste dut aurreko galderan erantzun dudala hori, ez? Helburu zehatzak horixe, urtero bezala, lehen esan bezala. Gure ikasleak hurbiltzen dira euskaltegira, bakoitza bere motivazioa izango du, akaso bere hizkuntza delako, edo lana topatzeko, edo dena delakoa, danak ongietorria dira, eta hemendik ateratzean hori da lortu nahi duguna. Euskara bere sentitzea, eta euskara erabiltzea. Hasieratik, kontziente gara, hasieratik zaitasunak izango dituztela erabiltzeko, baina hori da gure erronka nagusia. Euskara erabili, hori da azpimarratuko nuke zea. Eta, gure kanpainetan erabiltzen dugun bezala, euskara praktikoa, hori da gure leloa, eta 100% afektiboa. Uste dut hitz horiek barnean esan nahi asko biltzen dituztela, afektibotasuna, hau da, girona, taldean eroso, gustora sentitzea, taldea osatzea, lagunak egitea euskaltegian, eta hori afektibitateari dagokionez, eta gero praktikotasunari, hau da, euskara praktikoa, erredundantzia edo errepikapena bada ere, zera praktikara eramaten saiatzen gara. Ikasturtearen plangintza jadanik antolatuta daukazue? Bai, plangintza, erabat burutua edo erabat itxia espadago ere, plangintza egina edo bidean da, barne plangintza, kontu teknikoagoak izan daitezkenak barrura begirakoak, eta kanpora begirakoak edo ikaslei begira ere plangintza. Eta horreko gaiekin lotuta, hau da, gure plangintzan, eta uste dut igual interesgarriena izan daitekela ikaslei begira, gure plangintzan urtero, azken urtetan, eskolaz kanpoko jarduerei garrantzia ematen digu. Hau da, programa bat dugu, hemen hor-han eta ostiral praktikoak izenekoa, non antolatzen ditugun eskolaz kanpoko jarduerak. Hau da, euskara erabiltzeko esparruak eta momentuak ematen dizkiegu gure ikaslei, eta adibide batzuk aipatzearren beste urtetan egindako ekintzak eta izan daiteke bizikleta konpontzeko tailerra, arrotxapeako bilbide historikoa, takonerako zuaitzak ezagutu eta bar luze bat. Eta gero gure ikasleak eta esaten dudan hau guztia kanporako ere bideratzen saiatzen, hau da, kanpoko norbaitek etorri nahi badu etor dadila, ongi etorria izango da, eta hoize litzateke gure plangintzaren ardatz nagusia eskolak eta erabilerari begira. Egina nahi hori da, provokatuta. Eta gizon batean Orduan, hemen zuen horrian
Izenburua jarri behar duzue, atalaren horri kopurua, atalaren berririk garrantzitsuena, atalaren beste berri edo azpiatalak. Bai, euskara maila edo txarra. Eta gero, atal horretatik berri bat aukeratu behar duzu gero kontatzeko, elkarri kontatzeko. Bale? Ando, nen, Pabilloi batean, biztutako pabilloi batean. Dakerri edo azpiatazala. Beste berri edo azpiatazala. Atalaren azpian dagoen gauzak. Beste erakutsi beste horri bat. Baina atala berean. Beste gertaera, ea non agertzen den. Ekonomia eta Euskal Herriaren buruz hitz egiten dela. Obrari buruz, obretaz hitz egiten dut. Atzo, hiltzen pauzen. Obretaz? Jarri gizarte eta... Agertzen dela Mateaz, ez? Irakurriko zen. Egin baten dut, iratzen dut. Orain izanen da, Tel Aviv, baina nahi dute hartzea sakona da. jarrera izan du Israel
Beste jarri beste berri. Ala, jartzen du singularra. Honetaz gainera, jarri Ipar Irlandako berria. Ipar Irlanda neska bat izanen dela... Zerorrek? Ez. Ja zuk zeuk moztu zen. Ja publizatu zen. Bai. Zuzeu. A ver. Batzuetan bai. Derrigortu. Ia beti. Batzuetan bai. Derrigortuta. Ia beti. Orduan, hasi zen Egurra jaso zen berak eragiten zuen. Berea. Ziren... Ziren gudetzaile. Hautez gai. Eta nahi kabe bat dinetan izan zen provokatuta. Zen, kontrobiloi batean printzilak eta zain zionean eraikinetik eta erreguna hori da berroi eta urteko bi gizon Donostiaz eraman zelako. Kolorea. Beltza. Horretan neska mutila batean zeudeten zita holtzan ezin ia neskatik. Gaur ezten da... Hasiko da gaur. Hilzen, hori da hilzen. Bai. Karrete, Ez, aldiutik honik atera batzaren duten. Egin zuten. Abenduan, Zuzterekin zer ikusirik dute. Eta ekonomia hitzetan ongi ule desan. Edo ez. Desagun. ¿Que se puede entender? Vale. Venga.
batekin bertan bizitzen. Oseak, naramate denbora gehiago ziren Erraldatuta daude. que están en paro, no? Bai, erroldatuta daude, bai. Batzuk. Batzuk? Islomikoak izan ziren da. Bueno, bazeuden atzez batzuk Flanders taldeak martxan zegoen Eta Juana, Joserekin jarriko zara eta zuek hirurok. Ramon hasiko da kontatzen. Zuek hirurok. Vale. Juana, jarri zaitez Joserekin. Oye, eta egunkaria zer. De verdad, ez daki. Bueno, a ver. Lau edo 5 minutos hitz egin behar duzu. Bai. Bale? Zurekin zaude. Zu Joserekin. Ni hemen, ez da? Bai. Hemen. Ez daki. Hori ez balio, Begirada bat, Pisatzen dut. Nola zinez pasatu da? Gorako pasatu da? Bakoitzak nola ematen du kotxai motorea. Bakoitzak 5 minutu dituko. Bale. Eskonez dik. Ez que aztu ze... Atalaren ezagurua, gertaerak. 8 horregatak. Atalaren horri kopurua eta esenburua da, gizon bat hilda hain pabiloi batean. Pabiloi batean. Bueno, atalen beste horri bat, badago beste atal, antzekoa idazten duela zuteak ingurututa dauzkate hiru osoan. Hiru osoan Txile gertatzen da. Zute Bilketa bat eta antolatu beste presidente ordezkari bat badoazte aurrera pauso bat egiten. Hori da berririk garrantzitsuena hemen agertzen da. Beste berri bat, bueno, badago pizka bat denetarik, baina ni hartuta dudana da Gasteizko kaleak Francoren izena duen Franco izena duten kaleak datu nahi du. Memoria historika betetzeko eta alkatea PNkoa dela, PNVkoa dela. Bai, oso gaztea da. Ez du nahi aldaketa egiten. Berak esan du... Izen frankistak kentzea? Bai, esan gutxienez eskatzen dutenak.
abenduan egin zuten hauteskundeak. Hor bizi dira leku pribatua da, eta hor bizi dira 10 lagun. Zeraman lehendakaria. 10 lagun. Bat hil zela, beste bi zaurituta daude, eta bestea geratzen direna ospea egin zuen. Eta alkatea, Ane Karrete alkatea joan zen jakiteko zer gertatzen den. Eta begiratu nola dauden lekua. Ertzainak esan dute haien artean eskabila sortu zenez, horietako bat arretuta zegoela piztu, erregin zuen pabelloi batean. Lehengo lehendakaria 10 milioi euros estatu espainiarren 10 milioi euros eraman. 10 milioi euros. Gutxi da. Estatuarenak diren 10 milioi euro eraman ditu. Ageria Baina, botere gutxiari uko egin zion. Eta horren ondorioz, jende asko bukatu egin duzue? Gauza esaten. Baina zehatzala Euskal Herria, baina talatan... Hau apunta. Mota. Euskara dugu eta kulturaren da eta bizi giroa. Baina nik aukeratu dut Euskal Herria atalatik beste berri bat. Eta berria da Garonaren geroa mai gainean kritika artean. Garonaren geroa mai gainean kritika artean. Garona zentral nuklear. Garoñaren eta zer esaten du, nola Garoña zentral nuklearra itxi zuten 2012an eta gero erran zuten baldintza zentral nuklear horrek gero irekitzea eta berriz mai gainean utzi du zeneko partikaren artean berak aukeratzen duen berriz zentral nuklear hau irekitzea. Eta gainera ez irekitzeko soilik urte, baizik eta 2030an arte. Eta eguzkiaren itziz, eguzkia da talde ekologista. Eguzkiaren itziz, hau oso arriskutsua izango dela. Eta bai, leporatzen dio, bai biztanlearentzat, bai ingurumenarentzat, kalte handia eta gogorra irekitsi. Eta esaten du
Espainiako aldunei konposatuta dagoen gizonentzat, edo bi pertsonentzat, eta 3 aukeratu zuten PP eta beste 2 PSOEk. Orduan, arrisku dago, berak pentsatzen duen, eguzkiak pentsatzen duen, adostuko duela berriz aginaren zentrala irekitzeko. Eta... Ez da bia edos? Bueno, zer herri? Eta gero, ziurez pentsatzen duen hori, eta ziurezki azken hitza izango du Madrileko junta nuklearra. Hemen oraindik ez egun horretan ez du agertzen zein zen emaitza. Gero ja badakigu pentsatzen dutela ireki zentrala, bai? Jarri zioten ez dakit zenbat kondizio baldintzak edo orduan Momentuz dago irekiketa. Ez itxita dago, baimena bukatu zuen 2012an, baimena bukatu zuen. Orduan berriro irekitzen zuen, baldintzak, segurtasunari buruz. Orduan eramaten dute 5 urte eztabaidatzen. Edo ez, erabakita dute... Itxita zegoen, baina baimena bukatuta gero, enpresak eskatu zioten CSN-eri. Nor falta da, azaltzeko? Beno, 5 minutu ditu. Venga, 5 minutu, venga, va. 5 minutu, lasai. Bai, azaldutako gaiei beste 5 minutu zitzegin. Zer zuen gaiei? Berriro azaldu ez da baigatu edo. Eztabaidatu? Edo hitzegin. Zer zuk zer kontatu duzu? Ez dakit. Bataera bat. Ba horri buruz hitzegin ezazu. Hori bere mailari buruz. Ez que hori da, eztabaidatzeko hori da berena. 5 minutu zitzegin behar duzue. Bueno, ja bukatzeko bai, bizkoa bakarrik. Eta orduan ja gero, karo, hemen, bueno, egunkarientzako importantena da Arabako herriak. Orduan, aginduak, Arabako diputazio aginduak eskatu zuen. PSO... Hiru lagun gehiago zauritutak gertatu ziren, 2 Donostiako ospitalera eraman zituzten, eta bestea erreta zegoenez, eraman zuten Cruces Barakaldora. Cruces de quemados orduan, eta 5 lagun gehiago ihes egin zuten erregabe eta joan ziren udaltzainak eta suhiltzaileak eta
Horretaz hori oso gutxi suposatzen duten zirelares edo taldeak zaten dutela eta gainera ezagutzeko ezagutzen igual Junior, los condes, hori zonatzen zaizu? Bai, los rebeldes. Zafaiakoa eta dutenakoa flyers zoratzen dutenak bizka bat Zafaian edo irakurri berria. Egotzen duen Alemania, Francia, estatu ez da gero nipiniko eguen zenbat Balean, pues igual. Baina bestea erreta. Zeukan gorputzeko 155 erreta zeukan. Orduan oso larra. Pues hori. Eta ara joan ziren polizia eta... Bai. Polizia joan ziren ikerketa egitera, eta ja, jakin zutenean bat sua eman zuela, pues haren bila joan ziren. Eta 10 lagunak andoinengoa ziren. Enpadronatuta zeuden denak Leku horretan. Leku horretan ez. Beste leku batean? Hori ziren, okupa ziren. Bai, baina berak badakite, dalak eta denak badakite hor bizizela. Bai, baina sola. Momentuan ez zen. Ni momentuan, ni amairu uste dituenean. Orduan. Baina entzunda irratian eta gero konbentatu Otzoko badilan eta hori. Berak esaten badute itzi behar dutela zentral hori, orduan gobernua ezin berro zer egin. Politikoek? Ezin dute, bultzatu. Politiko pesatzen dute bida luzatu alda zentral nuklearrak ze egingo dute? Segitzen? Edo balditzarekin? Haiek esango dute, betetzen badituzte baldintza hauek, ireki aldute. Eta orduan enpresak nahi dute dirua gastatu eta baldintza horiek betetzea, orduan ireki aldute. Baina enpresak ez badute dirua gastatu baldintza horiek betetzeko, orduan ez dute irekiko. Azkenean, hiru paso egiten dute. Lehenengoa komitea, gero gobernua, eta azkenean erabakiaren arabera, azkenean enpresak. Orduan, herriko jendearen iritzia ez du balio. Ez? Beti bezala. Beti bezala. Eta gainera, gero agertu zuen egunkarietan, bai, baimena edo erabaki duten eta gero, dutenean eta gero, segurazki Garoña ez dute irekiko. Diru asko. Ez que ez daukat, enpeserik ez da ez. Baina interesatzen badira segitzea, politikoa eman diote diruak bizitzen usatzeko. Zuk ez duzu ez?
Gero orduan larun bat arte. Larun bat arte. Eta gaurkoan, Iruñeko leku oso berezi batera etorri gara, testuinguruak asko laguntzen du, Iruñeko planetarioan gaude eta bertan Izar Eskolako Miren Karmele Gomez hementxe dugu, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta mila esker leku berezi honetara gonbidatzagatik. Zuei gonbidapena hartzeagatik eta gurekin gela honetan egoteagatik. Oso, ongi azaldu guzuzuk ezagutzen baituzu primeran leku hau, nun gaude, eta zer da hemen atzean daukagun tresna hau. Bueno, hemen gaude Iruñeko planetarioko Tornamira aretoan, gelarik nagusiena, emblematikoena eta bereziena hasteko ikusten den bezala borobil-borobilea da. Eta gero goi-goian badaukagu kupula bat eta hori bada zinema pantaila bat baliz bezala, baina forma erdi borobilarekin. Eta gero hemen erdialdean daukagun robota edo tramankulu arraro hau, bada gure altxorra, gure izar proiektorea, zeren eta bera konfiguratu aldugu nahieran munduko edozein tokitako gauak ikusteko. Ez oso leku berezia, ez? Bai. Zerua hobekien ikusteko lekua hau da, Iruñean? Iruñean proiektatzeko, bai. Baina gero benetazko zerua ikusteko kanpora ateratzea komeni da eta beti ere argi kutsadurarik ez dagoen toki batera. Bueno, gero esago kontatuko diguzu pixka bat zure funtzioa planetarioan zer den egiten duzuena batetik bestera hemen egunero. Saio honetan, komentatu dizugun moduan euskara eta lanbidea lantzen ditugu, gero bakoitzarekin errealitate desberdina duzuenez, elkarrizketa oso ezberdinak ateratzen dira. Dena den konta eguzu, Karmele, nun sortu zara, noiz izan zenuen zure lehenengo harreman euskararekin, etxean ikasteko aukera izan duzu, ala ez? Nik uste baietz. Ematen du baietz, baino ez. Ni, Donostin jaio nintzen, Hondarribin 3 urterak arte bizi, baina gero 3 urterekin bastan aldera abiatu ginen familiarekin. Eta ordenik dakiten euskara guztia bastan ikastolan ikasi nuen. Eta etxean etzekiten euskaraz. Aita eta amak ulertu, erraten dena batzutan tarteka ulertu bai, baina beraiek hitz egiten ez. Hala ere hori primeran zetorkigun, nera nahi aritan eri, ze bera pixka txikiagoa da, baina jaten zen eri ikastolara, orden euskara zen gure hizkuntza sekretua bezala, gu etxean komunikatzeko nera nahi eta biek beti euskaraz, eta gero familian, akaso bai izeba gazteena, bera bai bazeken zeberari ikastolara joan dakoa zen, baina etxe-etxean zoritxarrez etzaitokatu. Dena den bastan aldean ez oso inguru berezia euskara praktikatu alizateko, ez? Hori da, bai, bastanen egotea eta euskaraz ez jakitea, badu pekatu nolabait ere erratearren, eta azkenean nik bai nire gurasoi eskertzen diet, nahiz eta beraiek ez jakin, hein handi batean etzutelako zaukera hori izan, baina beraiek bai sortu zuten niregan edo nire nahiarengan ere bai euskararekiko zaletasuna, bai ikastolan hizkuntza jasoz eta gero euskararen inguruan biltzen den gauza oro guri hurbilduz ez, orduan zentzu horretan konten. Lehenengo pausoak bastan ikastolan eman zenituen eta ondoren zer egin zenuen? Izan zenuen aukera euskeraz ikasten jarraitzeko? Bai, egin genuen, bastan ikastolan gu egon ginen gu DBH osartu zitzaigun, orden bastan ikastolan oinarrizkoenak ituta joan nintzen Lekadozko institutora. Eta han batxilergoraino dena euskaraz egiteko aukera izan genuen, eta egiaran arras ongi, arras konten eta arazorik gabe. Eta ondotik beste ikasketa batzutara pasatzerako orduan, nire kasuan publizidadia eta harreman publikoekin sartu nintzen, komunikazioa da niri gehien gustatzen zaiten alorra, eta hor zorionez Leioako Unibertsitatean, Euskal Herriko Unibertsitate Publikoan, Leioako kampusean,
ikasketa guztiak euskaraz ere egin ahal izan dituen. Bai. Ez zenuen inolako gabezirik, arazorik izan ez ait irakasgai guztiak euskaraz egin zenituen? Tarteka gogoan dutola baterekin batzutan hautazkoak ziren horiekin, batzutan ez ziren eskaintzen. Baina egiaran komunikazio karrera bat euskaraz bera egiteak eta euskarazko perspektibarekin ere arras interesgarria da. Karrera guztiek noski, baina bueno, lantzen duzu honiz nola bada euskara komunikabideetan, nola lantzen den, zergatik, non sailkatzen diren berriak, bueno, tira, jakingo duzu, baina oso interesgarria. Eta zorteduna ere bai. Edukien aldetik eta liburuak edo apuntak ere hori norberak hartzen dituena dira, baina ez dakit alde horretatik ere erreztasunak izan zenituzten edo... Baziren bi irakasle mota hola nola baitere errateko, garai horiek ere atzen hasia zizkit gero eta urte gehiago ditugu, baina bai horreitzen naiz hola pare bat irakasle beraiek liburuak ere propio sortuak zituzten karrera hori bera euskaraz gauzatu ahal izateko, eta horiek bai nabaritzen zen, ez zirela euskarazko itzulpenak, ez liburuak bezik eta euskaraz pentsatuak, sortuak, eta horrek badu olako balore bat nabaritzen da. Azkenean dudigabe badire sekulako itzulpenak, hemendik ere itzulpenean aritzen diren guztiei, desde logo respetu guztia, baina bai material bat propioki sortua denean, badu hor puntu bat, besteek ez dutena. Eta gero baziren beste hainbeste, itzulpenak zirenak, ongi, eta baziren beste irakasle batzuk, ez eta beuren klaseak euskaraz eman, materiala gaztelaniaz, eta azkenan ibili behar genuen bakoitzak itzultzen. Bai gogoan dut, ez nahi zoritzen irakasgaia, baina etorri zen irakasle bat behin oso berria zela euskararen munduan, eta anekdota bezala horitzen dut berak ematen zuen gidoia, berak ikasi bezala, eta berak espero zuen azterketan modu berean, memoriz ikasi eta modu berean esplikatu behar izatea. Zuk eduki bat barneratzen bali moduzu eta beste modu batean azaltzen baduzu, nik hor arazoak izan dituen ze azterketa suspenditu nuen. Gero joan nintzenean reklamatzera adibidez gogoan dut, berak etzekiela euskaraz, berez. Berak ikasi zuen bere esan beharreko asignatura horretan, espero zuen bueltan berak esandakoa aurkitzea eta ez bazuen aurkitzen horretzegon. Baina, anekdota kaskar bat aipatzearen, orokorrean oso irakasle onak ere gogoan ditut. Bai, ez batzuetan hori gertatzen da duela urte asko, ez agian irakasle guztietarako ez zegoela sekulako maila zuten irakasleak, ez hizkuntzari dagokionez. Hoi ere bai, edo batzutan ere sustituzio bat, suertatzen dela, edo azken momentuko erabakiek, batzutan horrelako jendai hartzen aldizute bidean, ez da ere euren kulpa bere horretan ere, baina tira. Euskaraz ikasten ari baldin bagara, euskaraz komunikatzeko karrera batean, hori espresatzeko dudigabe, beste moduan esateko aukera izan behar duzu. Osan, hori behin bukatuta lanean hasteko aukera izan zenuen, bai? Bai, hasi nintzen. Eta alor honetan, ala denetarik pixka bat? Hasi nintzen, bastanen, garai hartan xaloa, zuek, bastanen zegoen, eta hortzen lehenbiziko horretxak horri izan ziren, biltzen nintzen publizidadean pixket, eta gero ere programa batzuk eramaten, eta bar. Eta beraz, galderak ezakitzen zu askorik duen, baina pentsatzen dut euskara erabiltzeko aukera izanen zenuela xaloan, ez? Bai, aukera, beharra, eta azkenean aldarrikatzen genuena zen. Azkenean finean guk euskaraz komunikatu nahi genuen, eta hori egiteko euskaraz hitz egitean nahi ezkoa da, bai. Guk esan barra dugu baten bat atera dela euskara ikasten eta dena xaloatik, eh? Bale, ongi da. Zertarako balio dugu. Bai, noski. Ongi hori egin eta zer zuzenean planetario aldera etorri zinen, ala... Ez, gero, salseatu nahi izan nuen pixket publizidade alorrean. Eta, hor agentzia desberdinetan ibili nintzen. Gehienetan, itzulpelanak egitea tokatzen zitzaiten. Iruñaldean ibili nintzen, behar bada beste gari batzuk ziren,
euskarak orain, fisket bagoaz ja presentzia gehiago izaten eta bar, baina duela urte batzuk etzenen erresa, orduan horre egiten nuen lana honitzetan zen itzultzailearena. Eta gero egia da ere lan egin dudala gaztelaniaz. Bai. Publizitateari dagokionez, uste duzu hizkuntza mailan, euskara erabiltzerakoan aberasgarria dugu gure hizkuntza, oraindik ere ezakite ikusten duzu gabeziren bat, alor horretan zure lana burutzerako orduan publizitate maila horretan adibidez? Publizitatean... Esan edut teknikoak eta... Bai, edo hitz teknikoak baino batzutan publizitatean eta gehien bat bisuala den edo telebistaz botatzen den publizitatean gertatzen dena da spotak edo iragarkiak beste jatorrizko hizkuntza batean egina daudela eta hor, gakoak edo esloganak jatorrizko hizkuntzan pentsatuta daude eta jatorrizko hizkuntzan sekulako tiralia dute edo funtzionatzen aldute arras ongi. Hori, euskarara ekartzeko ezin duzu eslogan hori hitzez hitz itzuli, baizik eta euskarak dituen baliabideak erabili behar dira. Eta batzutan euskararen baliabideak ere erabiltzen badituzu, gerta daiteke spotaren irudiarekin batez egitea, ze spotaren irudiak laguntzen dute jatorrizko testu bat, batzutan hizkuntza propio baten esamoldeekin edo egina dena, eta hor bai badagoela holako frikzio bat, ez? Zentzu horretan euskarazko publizitateak ongi funtzionatzeko, euskaraz pentsatua eta idaztea hor du bere puntuen ikuste. Zaila ere askotan, baina nik uste dut bidea hori dela. Euskarazko publizitate asko ekoizten da, ala ez? Uste duzu aurrera pausak eman beharko liratekela zentzu horretan? Gainera publizitateak sortzen duen diruarekin, mugitzen duen diruarekin, ez? Bai, alde batetik, orain ja urte batzu badira publizitate munduan bete-betean ez nagoela, baina egia da denbora gutxian ere publizitatea edo telebista bera ekoizteko moduak haunitz aldatu direla. Lehenago bagenitun oso kate gutxi eta oso erraixa zen eta publizitate telebistan ematen zena zen arras indartsua. Edo nork bazekizkien zein publizitate irakargek zaden unean, ez, modan. Orain hori guztia diversifikatu da pila bat, horrek aldatzen du paradigma, baina aukera berriak zabaltzen ditu, zeran adibidez, eman dezagun interneten modu bisualean egiten den publizitatea eta telebista, baina nor behar bada formatu txikiagoan, badaukazu publizitate pixket txukunagoa egiteko aukera, ez? Zeren euskara bera hor baliatu ahal duzu, ez duzulako olako kate generalisten dako pentsatu behar. Ordan behar bada, hor bai irabazi aldugula. Gainera, pentsatzen dut publizitatearen munduan ez batzutan pixkat mundu basatia da, ez? Horre iritsen dutela geroz eta jende gehiagoren gana, eta noski euskerak pixka bat ez muga horiek nahiko zain markatuta ditu, ez? Euskalduna ez denaren gana ez da iritsiko. Bai, gauza da... Iritsi zaitezke oso zuzenki euskaldunon gana, baina ez euskaldunak ez direnen... Hor dagoen arazoa da, ez dela egiten, azkenean diru bedeinkatua beti dago tartean, baina egokin alitzateke produktu edo zerbitzu bat plazaratzerako orduan, ekoiztea propioki, publizitatea, hizkuntza bakoitzean. Edo keztu behar den momentuan, baliabide horiek edo esan behar den mezua ere kontutan hartzea hori gero itzuli behar dela. Eta hor agian, igual, hizkuntza jakin batek dituen oso propioak diren esamoldeak baztertzen badira, adibide bat jartzearen, gero itzulpen aldetik erraixago joan detekela pensatzen dut. Baina, tira, ez dakite hor diru kontua eta batzutan ere ez duzu gauza bera bostaldiz eginen. Ez dakit non legoke horroreka. Baina, dezen kasutan pentsatu beharreko gauzak dira. Denaren, gaurkoan onera etorri gara gaur egun Izarre Eskolako irakaslea zarelako planetarioan,
Konta eguzu pixka bat, zertan datzan zure lanak hemen, zer den egiten duzuena, eta ezazki zer den zuri egokitzen zaizuna. Bueno, hemen Izar eskolan aritzen naiz gehien bat, euskararen bitartez ere badute lan hau, azkenean ere euskaraz ere astronomia eta zerua azaltzeko nahi dugu. Eta orain irailean gaudela, bete-betean kursoa hasi den moduan, guk eskaintzen dugu hemen 3 urtetik hasita eta 18 urtera arte edo 89 urtera arte, nahi duzuen arte, olako saio bereziak ikasleak, edozein motatako ikasleak direla ere, zerua ezagutzeko, natura ezagutzeko, eta oro har bere eskola kurrikuluna osatzeko ariketa edo jarduera baten moduan plazaratzen den eskaintza da, Izar eskola. Orduan, funtsean, hemen egiten dugun saio nagusia, Izar eskolaren baitan, badugu bloke bat 3 zatitakoa, lehenbizien badoa pelikula bat, pelikula horrek markatzen du hemengo publikoaren adina, badaude pelikulak 5 urtekoentzat, 10 urtekoentzat, ez dira gauzak modu berean esplikatzen, beti komunikazio aldetik segunetan ordokazen aurrean, horrean lehenik ikusten dugu pelikula bat berez irakaslek hautatzen dutena. Hori bukatzen denean, hartzen dugu gure proiektorea eta konfiguratzen dugu proiektatzeko hemen beraien bisitaldiaren eguneko zerua. Hau da, talde bat baldin badator azaroaren 4an, azaroaren 4ko zerua proiektatzen dugu, eta modu horretan lortu nahi duguna da, beraiek hemen ikusi dutena, gauean, afaltzerakoan, gurasoekin, aite txitamatxekin, anai arrebekin, behitu zer hori, gaur ikusi dut, alderatzeko azkenean hemen badagoena, kanpoan existitzen dela, hemen bilatzeko trikimailu batzuk ematen ditugu. Eta ondotik osatzen dugu saioa astronomia gaiak puri-purian daudenak edo gaurkotasun purian dutenak, zentzoretan astronauten bizitza jarraitzen dugu. Badaude orain 6 astronauta nazioarteko egoitza espazialean jira eta biraka gure planetari, orden zertan dabiltzan kontatzen dugu, adibidez beraiek tuiteatzen dute, ze esperimentu egiten ari diren azken astean, edo adibidez nortzuk igo dira, nortzuk jaistiko dira, ea nabe berri bat iritsiko den, orain beraiei ere zientzia hurbiltzeko modu bada, azkenean batzutan pereza ematen aldu, baina ez inondik inora ere. Gainera, baitera aldarrikatzen dugu zientzian edo espazioan egiten dena oro har, gero gure egunerokotasunean buelta dauke, adibidez sakeldeko telefonoan daukagun GPS-a bera ere bai. Horan, pixket hori balorean jartzen saiatzen gara. Osangi. Euskara erabiltzeko aukera baduzu hemen, eskaintzen diren zerbitzuak ere euskaraz dira? Izar eskolan, bere horretan bai, zalantzarik gabe bai. Eta ondotik, ostiral arratsaldero, publikoaren ditugun saioak baditugu ostegun ostiral eta larun batetan. Ostiral arratsaldetan da euskarazko saioa, joaten gara pelikula datzen ostiralez ostiral, eta gero beti ere, eta horretzen dutela, beti, irekita gaude jendearen eskakizunei. Adibidez, duela gutxi izan zen talde bat, izu elkartu gara 25 lagun, zakize euskaltegirekin joan gaitezke, bai, ordan, email bat idatzita, beti esaten dugu zuek eskatu, eta guk beti saiatzen gara tartetxo bat hartzen edo taldekin ere bai. Horregatik hemendik ere deialdia. Gero eta gehiago izateko, ere eskatzea. Batzutan ere tokatu zaigu programatzearena euskaraz eta inorez etortzea. Orduan hor ere gu bilatzen ari gara zein den gure tartea, eta horretarako jendearen laguntza behar dugu. Gu behar dugu jakin, jendeak zer ikusi nahi duen, eta jendea gehiago animatzeko. Bai, batez ere publikoari bideratutako saioetan. Zeren egin daiteke. Baina hori da batzutan gertatu zaigu, gogoan dut, pasaden uda honetan ez, joan den udan,
programatu genuen dixente, eta oso jende gutxi hurbildu zen. Eta saio haunitz ere bertan bera gelitu zirela esan beharra du. Baina ez du importa, zeren ni behintzat, euskaraz egiteko gogoz nago, ordan jende animatzea. Eskatu, bidali emaila, eta guk erantzungo dugu. Pertsonalki lan handia egin berri izan duzu, izarre eskola baten inguruan saioak egiteko, pentsatzen dut lan hau egin aurretik ikasi beharko zenuela bai hizkuntza aldetik, bai, hor bai, teknizismoak mundu eta... zabala da. Bai, gauza da... Euskara aldetik nola prestatu duzun zure burua ere honetan aritzeko, ez? Bai, astronomiari dagokionez adibidez, ni badut kriston suertea, zeren Fernando Jauregi eta Javier Armentiak, mengo punta-puntako bi astrofisikoek, nerekin aritu dira lanean, behar bezalako prestakuntza izateko, eta gero ere, aipatu nahiko nuke adibidez Eluiar bezalako instituzio bate bere publikazioekin eta hiztegiekin eta bar lan hau egiteko ezinbestekoa. Bai, ezinbestekoa eta arras lagungarri ere bai. Ordan, bai, tokatzen zaitena da haunitz itzultzea, eta ja ez gaztelaniatik, baizik eta zuzenean inglesetik. Beraz, lanketa handia egin duzu, ez? Bai, baina, nola aprobetxatzen dut, eta ez ezkit beste hizkuntzak ere azten, orduan, pentsazazu, nasako webgunea, esako webgunea, albiste bat punta-puntakoa ateratzen den espaziari buruz, lehenbiziko afixak, lehenbiziko fitxak, normalean inglesez ateratzen dira. Orduan, ez du komentatu, baina dela gutxi ez, Saturnora erori bota zuten, eta orde egin zen, ezakitzeazki zer den. Bai, egon da, Cassini izeneko espaziontzi bat, pentsa duela 20 urte jaurti zen hemendi lurretik, 7 urteko bidaiara joateko, eta 13 urte egon da lanean, gainera sekulako deskubrimentuak egin ditu, bere ilargietan, adibidez Titane daukan atmosfera, Titane bere satelitean halako hidrokarburuzko laku batzuk aurkitu ditu, eta zientzialariek erabaki dute zundari erregaia bukatuko zitzaionez, planetaren kontra jaurtitzea, eta azkenan bere goialdeko atmosferan erretzea inguruko sateliteak eskutsatzeko. Zundak berak, azkenan hemengo materiala daukanez, eskutsatzeko. Hanik egin du segimendu eta, orain egiaran. Triste egon naiz ez pentsazkeneko irudiekin, baina, zorionez baditugu bertze misio batzuk eta orain jabadakin hori jarraitu, orain Jupiterera saltu egingo dut. Beraz, hemen beti badago ez, aukera gauza misterio txauen inguruan ezagutza gehiago edukitzeko, eta gainera euskeraz. Bai, eta gainera beldurra kendu, ez? Azkenean, bire, gizaki denetik, beti jakin minaren sokari tiraka, pentsako bazulotan zuenean, biretzen zuten goiti eta etzekiten ze arraio zen hoi. Orain badugu suertea, ez dakigu zer dena ez dakigu, baina bain badakigu haunitz, eta hori kontatzen aldugu, ordan nire idea da edo jendeak ez izateko beldurrik, guk hemen kontatzen dugu gauzak modu erreixean, gero noski badire karrerak, badire kursak, badire beste motatako zea batzuk horretan sakontzeko, baina lehenbiziko hurbilpena jakin-mina duen edonorentzat, ona etortzea gomendagarria da. Osan, Karmele, oso interesgarria kontatu iguzuna, zorionak egiten duzuen lan guztiagatik. Ni esker. Ongi izan eta beste bat arte. Bale, nahi duzen arte. Eskerrik asko Zubiarte saio honetan eskaini guztuen arretagatik, ongi izan, arratsalde ona pasa eta beste bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.